Eneko, ondo, bilatu zaun pixka bat gehiago. Beste kolore bat. Erotu pixka bat. Bale? Oso beste bat. Barkatu, berandu nator. Kontutxo bategaznen bile, da... Aioa, hori ez da... Ah! Ei! Bere burua bikoizten nahi da. Bale, ba, venga, ba. Bale, Eneko, 3, 2, 1... Eneuzu ezagutzen ni naiz, handia. Beste bat? Baina... Bi... Bat... Eneuzu ezagutzen ni naiz, handia. Dios!